Altsasuko herria kalera atera da beste behin ere. Sentsazio gazi gozoa dago gaur herritarren artean, Auzitegi Nazionaletik jaso dugun berriaren ondorioz, herriko lau gaztek askatasuna berreskuratuko dutelako, baina beste hiruk barruan jarraitu beharko dutelako. La primera sorpresa es esta, que ahí tenemos la foto de Iñaki Ibarat saliendo de la cárcel de Soto, donde nunca tenía que haber estado. Amaika dira herriko auziperatuak eta beraien etxe bizitzetara gizakateak burutuko dira oraintxe bertan, elkartasuna eta babesa helarazteko. Eskuak heldu diogu elkarri, eta metroak okupatu ditugu kaleetan. Herritarrak herria okupatzen, bere jabe egiten, horrela behar baitu izan, beti ere. Herritarrak elkartasunetik gure lagunak, senideak, kideak besarkatzen. Ez zaudete bakarrik, hemen gaituzue esaten.